Hitzak barrenean gatibu, kolpean ies egingo dizuten izu. Inertziak idazaitzan utzi duzu, ustez bizirauteko. Nahiko auzi gatazkatsua izan zen San Ferminetako, 2016ko San Fermin haietako taldeko bortxaketa ura, ez? Denoko goratze deu zein buruz aigean, baina etzan inondik inoa bakarra izan, ez? Urte hartan eraso pila bat salatu zian, eta esango nuke 11 edo 12 gizon edo atxilotu zituztela erasoiengatik. Baina bat gelditu zaigu nolabait denoi memoria kolektiboan hiltzatuta, ez? Nolabait eraso horren inguruan zabaldu zian kontakizun eta narratiba asko, uste dut gutako gehienok sumatu genitula oso agresiboak bezala, ez? Oso morbosoak, nolabait detaileak zukutu nahi zituztenak, baina benetan ez zigutenak balio tresna bezala, ez? Benetan irakurketa sistemiko bat egiteko, zer da gertatzen ari dena, ez? Baizik eta bakarrekan begirada bideratzen zigutenak, nolabait gainazaleko detailetara, ez? Benetan azpiko arau hori erakutsi gabe. Eta nik uste dut honekin gatazka zuzena izan zutela neurri baten instituzioetan dauden feministek, kalean dabiltzan feministek ere asko, eta pentsatu nahiko nuke komunikabideetako langile batzuk ere bai. Naiz eta kasu honetan komunikabideen rola eredugarri izatetik oso urruti egon zen, ez? Geuk berriako langile eta kazetari bezala sumatze genuen, ez? Momentu hortan zabaltzen ari ziren narratiba asko ez zetozela inondik inoa bat, iaz bakarrikan ikuspegi feminista duen kazetaritza baten oinarriekin, baizik eta edozein kode etiko ere hausten zutela. Pertsonen intimitateari dagokionez, eraikitzen ziren iruditeri eta diskursoa izegokienez. Eta orduan, geneukan hasieratikan horrelako borondate bat horri kontranarratiba pixkat feministago bat edo eskaintzeko, ez? Hori saiatu ginen iten garai hartan egunez egun ematen genuen informazioan, naiz eta, izan zen izugarrizko zurrunbilo informatibo bat, egun nahietakoa, eta hemen, Iruñeko lankideek, pixkat auzia jarraitu zutenek, imaginatzen zailtasun handiak izango zituztela zurrunbilo hortan batzutan frenatzeko eta esateko, gu hemen ez geha sartuko eta gure narratiba mantenduko dugu, ez? Eta gerora, liburu honekin ere pixkat bilatu nahi izan dena da kontranarratiba hori edo pixkat sendotzea, ez? Nolabait, tresna bat lagunduko diguna horrelako gertakari bat irakurtzen termino sozialagotan, ez? Pixkat, nolabait, esango diguna askoz gehiago gizartea nola da antolatuta momentuko gertakari zehatz hori nola gertatu zen baino. Nik hasieratik baneuzkan horrelako galdera batzuk, ez? Mugitu nindutenak ere pixkat ikerketan hastera edo jendeari galdetzera, ez? Nire lehenbiziko elkarrizketak egitera, eta izan zen bat zergatik erasoak hain ohikoak direnean, ez? Egunero edo astero gertatzen dira erasoak, zergatik batzuk bihurtzen dira batean horrelako gertakari sozial, ez? Erasoak maiz gertatzen dira, hau baino larriagoak ere gertatu dira, esan edo emakumeak hiltzen dituzte, eta ez gera ari astero edo egunero, kasu honekin mobilizatu ginen bezala mobilizatzen, ez? Ez gaude horren masiboki kalean, are gehiago emakumeak hiltzen dituztenean, nik Donostiko bulebarrean, ez dakite 200 pertsona baino gehiago ikusi dituten inoiz, ez? Orduan, zergatikan kasu batzutan erantzuten dugu horrela eta beste batzutan ez. Eta ze faktorek eragin dezakete horretan, ez? Lehenbiziko intuizioa edo zen, seguruenik gertakari batzuei ematen diegulako garrantzi bat, edo irakurtzen ditugulako modu batera eta beste gertakari batzuk ez. Gertakari batzuk dira erasoak, ez? Eta nolabait sentitzen gara denok erasotuta edo denok sentitzen gara apelatuta. Zergatik sentitzen gara kasu batzuetan denok apelatuta eta beste batzuetan ez? Identifikazio hori zergatik ez da ematen. Orduan, pixkat
ari horri tiraka edo hasten da liburu honen osaera, ez? Nik nahiko garbinekan hasieratikan erantzuna ez nula topatuko alderdi edo esparru baten bakarrikan, ez? Ez nu topatuko bakarrikan justiziaren trataera aztertuta. Edo bakarrikan komunikabideen trataera, edo bakarrikan, pixkat ikuspegi soziologikoago bat, edo gizarteak nola funtzionatzen dute, ez? Baizik eta, nahiko garbi neukan hasieratikan izan behartzula gauza konplejoago bat, ez komplikatuagoa horregatik, ez dut uste ulertzen zailago denik, baizik eta alderantziz benetan iruditzen zait, zenbat eta alderdi gehiago aintzat hartu, hobeto ulertzen dela gure gizarteak nola funtzionatzen duen eta indarkeriak indarkeria matxista kasu honetan ze funtzio betetzen duen gure gizartean, ez? Hasiera da nolabait testuingurua ulertzetik, ez? Zergatikan ematen da horrelako erantzun bat 2016an eta Iruñan, lehenbiziko galdera. Seguruenik zerikusia dauka, indarkeria ulertzeko modua momentu hortan, gizarteko sektore hortan, badalako pixka desberdina beste tokietatik. Zerrek eragin du hortan? Alde batetikan, mugimendu feminista osatzen duten taldeek aldez aurretik indako lanketan, hemen izugarrizko lanketa inda, ez? Guk behiratze baldin badegu, indarkeria matxistaren ulerkerak historian izan duen ibilbidea, beti izan da nolabait pribatutik publikora, ez? Patriarkatua beti saiatuko da violentzia gutxien arteko arazo dela ulertarazten, ez? Momentu baten papera galdu ditun ero bat, edo arau sozialak ezagutzez ditun bat, hori izango da bortxatzailea eta berekin gurutzatzeko sorte eskaxa izan du neskaren arteko arazo bat, eta listo. Hori izan da nolabait diskurso tradizionala, ez? Edo bikote arteko indarkeriari behiratzen baldin badiogu ere, orain dela oso urte gutxira arte zan arazoera bat pribatu bat, eta inorretzan sartzen horrez. Behaien gauza da, etxeko kontua da. Horren aurrean, feminismoak beti izan duen lana da, nolabait indarkeria horren publikotasuna nabarmentzea esatea ez, indarkeria hau erabat soziala da, gizartearen beraren antolaketarekin dauka zerikusia, eta injusture, botere harreman horiei eusteko beharrezkoa den indarkeria bada, ez? Horregatikan dijoa patriarkatuarekin lotuta, eta ondorioz denok inplikatze gaitu. Orduan, nolabait beti da horrelako tentsio hori, ez? Indarkeria da zerbait pribatua, da salbuespen bat, edo da benetan arau bat, ez? Behin eta berriro errepikatzen dena, hainbat formatan, eta ondorioz denon arazoa dena. Orduan, indarkeriari bere izaera sozial hori aitortzea ez da inondik inora prozesu natural bat, hor lanketa izugarri badago, eta toki batzutan badauka estatus hori jende gehiago aitortuta eta beste toki batzuetan ez. Nik esango nuke, Iruñen, besteak beste, egin diren lanketa askori esker, kontzientzia hori pixka zabalduago badagola, ez? Bereziki jaien testu inguruan, indirelako lanketa oso konkretuak, jaietako eragileekin, nolabait aldan eta jende mota desberdin gehiena inplikatuz. Eta gehiago da, 2016ko hartan ere kointziditze dula gobernu aldaketaren bigarren urteakin, ez? Okerrezpanago. Eta nolabait bat datorrela ere, nolabait instituzioetatik dagoen borondate hori arazoa sozializatzeko. Alegia, arazoari begiratzeko eta ez ezkutatzeko. Eta honek behar bada, hola esan da oso normala eman dezake, esatezu, normal, eske instituzioen lana da. Baina, errealitatea da, beste autoki askotan ez dela gertatzen, kontrakoa baizik, ez? Nik uste dut, hemen bazeudela nolabait osagaiak momentu hortan hasieratikan erantzun bat oso sendoa edo emateko, ez? Kointziditze du egia da foko mediatiko erraldoi batekin, ez? Txupinazoan bigarren, lehenbiziko txupinazoan urrengo eguna, alegia, kamera pila bat bertan, eta gaineraia existitze da horrelako aurre narratiba bat komunikabidetan Iruña irudikatzen duna nolabait bortxaketen hiria bezala, ez? Diela irakurketa era bat deskontestualizatuak, noski baietz, ze Iruña zerbait baldin bada izango da bortxaketei aurre egiten dien hiria eta hori ikustarazten duna, ez? Hitzak barrenean gatibu, kolpean
ihes egingo dizuten izu. Nik uste hemen garrantzitsua dena dela, ohartu behar degula, gure gizartean badagola egitura kultural eta sozial oso bat indarkeria matxista normalizatzen eta naturalizatzen duna. Eta ondorioz sortzen ditugun mezuak, bai komunikabideetan, baita ere justizian, baina baita ere gure eguneroko elkarrizketetan, tabernetan eta etxean, askotan hori elikatzera doazela, ez? Orduan, liburu honetan ite detena da pixkat arreta egitura horietan jarri, ez? Eta ikusi egitura horiek gure eguneroko mezuetan dauzkaten espresioak. Eta hola esan da, emate du oso abstraktua dela, baina benetan nahikoa da askotan hitz egiteko daukagun modua pixkatea aztertzea, edo edozein prentsa ohar hartu, edo albiste bat, edo sententzia bat, kasu honetan baita ere, eta pixkat aztertzen hasi eta segituan konturatuko gean nola erreproduzitzen den gure motxila kultura patriarkal guzti hori, ez? Eta hori da azkenean bortxaketaren kultura deitzen diogun hori, ez? Askotan esaldi batzuk orokortzen dira baita ere mugimendu feministan barruan eta behar bada ez dugu lana hartzen hori azaltzeko, ez? Edo jendeari ulertarazteko zerri buruzari garen eta batzuetan oso gauza sinplei buruzari gara, ez? Baina igual jendeari oso abstraktua egiten zaio, besterik gabe ez dagulako lan hori hartu. Inertziak idazaitzan utzi duzu, ustez bizirauteko. Nola erreproduzitzen du patriarkatuak bere burua hizkuntzaren bidez? Hori da galdera klabetako bat edo niretzat, ez? Honen azpian dagona, eta benetan kasua ulertu nahi baldin badegu bere alderdi guzti horietatik, ez? Benetan dan poliedro hori bezala, seguruenik banak hartu berde dugu alderdi bakoitza, ez da nahikoa esatea, erantzun hauek eta nolabait garrantzia hau hartu zuen momentu hortan gizartea horrela zegolako, baizik eta baita ere, eta batez ere, esango nuke, eraso horretatik aurrera aktibatu zalako horrelako bateria edo eraso diskursibo bat oso patriarkala zena, ez? Nolabait, eraso honen aritik, entzun berri izan genitun, berriro, beste behin, gure gizartean bestela ere oso barneratuta dauden aurreiritzi, estereotipo eta juzgu patriarkal eta matxista pila bat. Hau batzuek igual modu kontzienteagoan pertsibituko zuten eta beste batzuk inkontzienteagoan. Baina esango nuke denok sumatu genula eta neurri baten erantzunaren tamaina eta haserrearen tamaina hortik ere bazetorrela. Ez zan bakarrikan erasoaren izaeragatik. Baizik eta askoz gehiago, edo baita ere gutxienez, eraso horren aritik sortu ziren interpretazio batzuk oso mingarriak eta oso irengarriak zirelako. Orduan, esate diaten, banadei buruzko liburu bat idatziezu eta bai eta ez, neurri baten bai, erabiltzen dut kasu zehatz hau, baina zain beste kasua iruditzen zaidalako berezia bere hortan edo salbuespenezkoa, baizik eta alderantziz iruditzen zaidalako kasu bat oso ondo erakusten diguna nola funtzionatzen duen arauak, nola funtzionatzen duen indarkeria gure gizartean. Ustez bizirauteko, guztiz ez ondoratzeko. Eraso bat gertatzen den momentutik aurrera, beti zabaltzen da eraso horri buruzko bi interpretazioaren arteko talka bat, ez? Eta esan daiteke bat dela interpretazio oso patriarkal bat, eta bestia interpretazio feministago bat, kritikoago bat, dena gutxi gora bera. Eraso hau salbuespen bat izan da, edo eraso hau izan da arauaren erakusgarri. Patriarkatuak beti, lehen esan duten bezala, arazo pribatu bihurtuko du neurrian, salbuespen ere bihurtuko du. Eta ondorioz, diskurso patriarkalak bilatuko ditu, adibidez, eraso horren arrazoiak momentuko zirkunstantzia partikularretan. Nolabait azaleko maila hortan. Eta orduan kontatuko digu, adibidez, Sanferminak zialako. Sanferminetan ze gertatzen da? Erasoa gertatzen dira, ez? Adibidez, horrelako reportaje batzuk atera ziren. Edo festak orokorrean, festa giroarekin ere naturalizatzen dira eraso asko, ez? Mozkorra zeon,
drogak ez dakiz zer, gertatzen dira horrelako gauzak. Edo alderantziz, biktimarengan jarriz begira da, gure askotan ateratzen da, ez? Biktimak jokatuzun bezala, edo etzulako jokatu etzulako sain bartzun bezala. Bietara izaten dira horrelako azalpenak, baina biktimaren kuestionamentua normalean da oinarrietako bat, ez? Ze gehiago, informazioa deskontestualizatuz, adibidez, Iruña, esate baldin badago Iruña bortxaketen hiria dela, erakusten ari gara, seguruenik ez daukagula testu inguruko informazio egokia ulertzeko Iruña zelanketa egin den horren kontra. Eta Iruñan gehiago hitz egiten baldin bada bortxaketei buruz, seguruenik dela, aldez aurretik egindako lanketa guzti horrek, eramandulako arazo sozialaren estatusera, nola baitez, ez gehiago gertatzen dirilako. Besterik gabe ikusi dalako gertatzen dianei buruz hitz egin behar dela. Orduan, horrelako narratibek azkenean betetzen duten funtzioa da gertatu den eraso hori naturalizatzea, logika bat eskaintzea. Eta logika honek aldi berean ze funtzio betetzen du? Gure burua ez kuestionatzea. Ze esaten baldin badegu indarkeria dela salbuespen bat, nolabait sistemaren akats bat, ez? Orokorrean gizartea ondo dago, baina batzuetan, egoera jakin batzuetan, gertatzen dira horrelako gauzak. Daude, demagun munstroaren logika da baita ere, ez? Daude izaki batzuk, gure gizarte hontan, ez dutenak ondo enkajatzen. Ez dituzte arauak ezagutzen, burua joaten zaie, edo dena delakoa, ez? Eta patriarkatuari asko interesatzen zaio edukitzea munstro horiek, nolabait, ez? Gure imaginario kolektiboan. Kalean, zoazela, ertzean itxaroten dizun aurpegiri gabeko bortxatzaile ero hori, ez? Denok ikasita daukaguna. Momentu bat engaina botako zaizuna, labana batekin eta ezingo zarena defendatu. Gaizkia egitea zaparteko nolabaiteko motivazio hori gabe jarduten duen hori, ez? Benetan, munstro irrazionalaren narratiba hori da gure kulturaren zutabetako bat. Eta batez ere emakumeen sozializazioaren oinarrietako bada horri bildurra edukitzea. Gero realitatea zein da, eraso gehienak ez direla horrelakoak, gehienak. Askoz aukera gehiago dauzkazu, zure bikoteak bortxatzeko, zure lagun batek edo familiako batek, baina horri buruz ez da hitz egiten. Eta egoera horietarako ez gaituzte hainbeste prestatzen, ez? Aldiz, askoz erosoagoa da, munstroaren irudia ez digulako suposatzen autokuestionamentu bat. Munstroa, erasotzailea, beti beste bat den neurrian, eta bestetasun horrek forma asko dauzka, izan daiteke bestea jatorriz, orduan askotan nabarmentzen da kanpokoak baldin badira erasotzaileak, hori, nolabait, patriarkatuari ere oso ondo etortzen zaio, kanpokoa delako. Izan daiteke bestea politikoki ere, eta hori hemen ere gertatu zen neurri baten, alegia, sektore batzutan jakintzenean erasotzaileetako 2 guardia zibila eta militarra zirela, komentario batzuk entzun ziren esan ez bezala, bueno, klaro, eske guardia zibilek zer egiten dute, horrelako gauzak egiten dituzte, ez? Eta egia da, edo planteatzekoa da, gorputz armatuen barruan indarkeriak gero ze ondori izan ditzaken, eta indarkerien erabilera normalizatu horrek gero zer ekartzen duen, baina iruditzen zait hori beste liburu baterako gaia dela, ze kasu hontan guri interesatzen zaiguneako argumentu horrek funtzionatzen du oinarri naturalizatzaile bat ez dela. Eta hortikan ihes egin beharko genuke. Orduan, guzti honek saiesten du guk nolabait gure ingurunea, gure funtzionatzeko modua, gure harremantzeko modua kuestionatzea. Erasoak beti beste bat gertatzen baldin bazaizkio, askoz zailagoa izango da identifikazio hori sortzea, zailagoa izango da benetan elkartasuna sortzea, eta ez errukia, ze batzutan nik sinisten dizut leloak, neurri baten ikusten horregatik ere badaukala indarra, ez? Benetan parekoen arteko dialogo bat sortzen dulako, sinisten dizut neri ere gertatu altzaitelako eta gertatu zaidalako. Aldiz, nolabait esatea gaixoa lagunduko diogu eta ez dakizte, hori da errukitik egindako begirada bat, jarraitzen duna gehiagi kuestionatu gabe norbere ingurunea, ez? Orduan, nolabait salbuespenaren diskurtsoak erabiliko ditu mekanismo guzti horiek, ez? Dara berean bilaten gabe, batuak zer ekarriko dizu zaizaude. Orokorrean prentsan falta da formakuntza feminista dexente,
ulertzeko edo kontestualizatzeko eraso bakoitza botere harreman patriarkalen testu inguruan, ez? Eta adibidez konturatzeko detaile asko ez ditugula behar. Jakiteko eraso bat izan dan. Alegia, nik ez dut jakin behar bortxaketa nolako portal baten gertatu dan, edo nola izan dan, ez? Fisikoki erabili bultzatu duten, ez dakiz zer. Hori dana ez da nei kazetari bezala eta ez da irakurle bezala dagokidan informazio bat. Eta hala eta guztiz ere ez du eragiten eraso bati buruz daukadan ideian. Orduan, askotan, nolabait, frenatu beharko litzateke alferrikako informazio jari hori morboa bakarrik elikatzen duna erredakzioan bertan, eta ez da frenatzen. Falta dalako erreakzio hori, falta dalako formazio feminista hori, ez? Eta gainera ematen dulako, zenbat eta datu gehiago atera, klik gehiago lortzen dituzula, ez? Orduan, momentu baten dena bihurtzen da baliozko. Eta kasu honetan, esango nuke praktika periodistikoen ikuspegitik, aurrera eraman zirala gauza edo adibide negatibo mordoa, ez? Besteak beste, epaiketa garaian, kasu honen epaiketa izan zen ateak itxita. Hau gintzen batez ere biktimaren intimidadea babesteko. Azkenean dena filtratu zen eta intimidade hori urratu zuten komunikabidek askotan kontziente izanez. Baina horrek izan zuen gaina beste ondorio bat. Eta zan egunero ez zegoela informazio berririk. Alegia, irauntzun 10-12 egun, eta bukaeran eriki zituzten ateak, tarteka komunikazio ofizialak egiten zituzten, baina berez, tarte horretan ez zegoen ezer berririk. Baina komunikabidek egunero atea behar zuten, zerbait. Egunero eskatzen zitzaien titular bat, informazio berriren bat, edo zer gauza, ez? Berritasun bezala saldu ziteken edo zer gauza. Orduan, momentu horretan bi aukera dauzkazu edo zure editoreari esaten diozu begira. Mendik 10 egunera arte ez dute epaiketako atea irikiko. Orduan, ze esaten duten eta jarraituko dute epaiketak urritzen, normalan urritzen ditudan bezala, hori ez du lain horrek egiten, edo oso jende gutxik, edo esaten duzu, horri huts bat daukat. Beteko dut, parean tokatzen zaidan edo zerrekin. Eta parean tokatzen zaidan edo zer, izan daiteke kasu honetan erasotzaileen abokatuek oso modu interesatuan ateratako bertsioak, barrutik. Edo, harago junda eta Iruñan ez dagoenean informazio berririk, erasotzaileen ingurune sozialetara joz, bere familia elkarrezketatuz, entzunez mutil jatorrak ziren, eta bar, ez? Guzti honek aldi berean ze ondorio dauka. Erlatibizazio bat bultzatzen dula, ez? Gainera, oraindik epaiketa martxan dagoen bitartean, hor dago horrelako gizarte, ikusle, epaile oso bat, informazio horren arabera erabakitzen ea zenen alde jartzen dan. Eta horrelako diskurso ustez aseptikoek edo, mutil hauek afizio hauek dauzkate, behin denbora librean aitona monak zaintzen dituzte, eta bar, behira ze mutil normalak diran, horrek neurri baten erasotzaileen ingurune humanora hurbiltzen gaitu, ez? Eta liberean areagotzen du biktimaren kuestionamentua. Ze, posible baldin bada, hauek egia esaten aritzea, posible izan behar du baita ere besteak gezurretan aritzea. Orduan oso kontu zibili behar dugu, askotan datu bezala ateratzen dugun hori, edo alderantziz, informazio bezala ateratzen dugun hori askotan datu hutsa da, eta ez da kalidadezko informazioa. Deskontestualizatuta dago, eta eragiten duen bakarra da, nolabait, benetan gertaera horren azpian dagoen logika hori, ez da esan, logika edo sistema hori ez ikustea, ez? Jarraituko duzu maite, barrura begiratzen hastezaren. Biktimarentzat edo eraso sufritu dugunarentzat prozedura hauek bestela ere oso gogorrak izaten dira, ez? Sistema ez dago diseinatuta biktimari ez laguntzeko eta ez dara sinisteko ere. Are gutxiago horrelako kasuetan, bera denean gertatu zaionaren lekuko bakarra, berak frogatu beharko du horrela izan dela. Eta gaur egun hori egiaztatzeko edo hori epaitzeko dagon modu bakarra, doni dakitela bintzat nagusia, da bera behin eta berriz galdera berdinen aurrean jartzea. Alegia beha kuestionatzea. Orduan, iristen da momentu bat, nun
benetan eraso sufritu duna den epaitua, ez? Edo epaitua sentitzen den. Eta arrazoi guztiarekin gainera. Eta esango dizuet zergatik. Benetan funtzionatzen dulako epaiketa horrek nolabait. Epailek ez dut esango dute, hori dela nolabait gertaera horren egia ezagutzeko modu bakarra, ez? Eta orduan testu horiek egin behar zaizkiola, koherentzia neurtu behar zaiola, eta bar, eta bar. Nik uste dut ez, eta kriminologia kritikoak ere erakusten du ez. Eta irakurriko dizuet adibide bat, sententziatik ateratakoa, niri oso eskandalosoa iruditzen zaidana. Gogoratuko zarete, epaiark bi sententzia paralelo bezala zekartzala, ez? 3 epaile ziren, eta 2 sinatu zuten sententzia nagusia lehenbizi izan zena kondenatorioa abusuagatik, gero sartuko gara abusua eta erasoaren arteko bereizketa hortan. Baina, gero egon zen 3. epaile bat, sententzia partikular bat sinatu zuna, sententzia partikularren funtzio bakarra da desadostasuna adieraztea. Normalean izaten da gehigarri edo anexo txiki bat, esan ez, ez nago ados eta horrela. Kasu honetan, berak idatzizun sententzia paralelo oso bat izango balitz bezala, bere atal guztiekin, argumentazioarekin eta bar. Eta gutxi gora bera erreproduzitzen zuen erasotzaileen defentsaren argumentarioa. Sententzia partikular honek eragintzun izugarrizko eskandalua, eta arrazoiz. Zegia da, zela argumentario patriarkal eta matxista bat bere horretan, ez? Osea, erasotzailearen eskuliburu bat existituko balitz, sententzia horretikan aterako lituzke gauzak. Baina, nik nahiko nuke arreta jarri ere sententzia nagusian. Ze nolabait gehigarria edo anexoa horren eskandalosoa izan zenez, behar bada eskapatu zitzaigun edo ez genuen arreta inbeste jarri, sententzia nagusian ere bazeudela nolabait pentsatzeko edo pentsaera patriarkal honen arrasto pila bat. Eta nik ekarriko dizuet adibide bat. Sententziak dauzkate 3 zati, eta lehenbizikoa izaten da hechos probados edo deitzen zaiona, dela instrukzio fasean zuk frogak biltzen dituzu, eta horiek egiatzat jotzen dituzu, horiek ezin dira aldatu. Bildutako frogak egia baldin badia hor daude zerrendatuta. Parte horretan, dago pasarte bat, hauxe diona. Hala dio, salatzailearen izaeraren ezaugarri nagusia da, animatua, espontaneoa eta ausarta izatea. Pertsona arteko harremanak abiatzea gustatu ohi zaio. Bere burua gutxiago kontrolatzeko joera dauka, eta horregatik akats gehiago egitekoa. Gertakariaren garaian, bortxaketaren garaian alegia, bere bizitza sexualaren hasieran zegoen. Sekula ez zuen izan taldeko sexu harremanik, ez da pertsona ez ezagunekin ere, eta inolaz ere ez zuten bide analetik penetratu. Ez zeukan desegonkortze psikologikoko aurrekaririk, eta jarraitzen du. Pasarte honetan, epaileak ari dira erasoa sufritu du neskaren izaera baloratzen. Deskribatzen, esango dugu, baina baloratzen ari dira. Zergatik, froga horiek gero balio dizutelako bukaerako sententzia erabakitzeko. Orduan, kasu honetan, nolabait bere alde jokatze du edo, pertsona normalaren perfila ematen dula, ez? Ez daka bizitza sexuala raro egirik, desegonkortze psikologikorik ere ez dauka, ez dago eroa horrelako gauzak. Baina benetan informazio honek zertarako balio digu erabakitzeko garaian ea erasoa izan den edo ez. Zertarako balio neskaren izaerari buruzko informazio honek, erasoari buruzari baldin banaiz. Ez ditu zertan balio, ez baldin bada, benetan epaitzen ari naizena, ez dela erasoa, baizik eta neskaren sinesgarritasuna. Eta hori da, epaiketa hauetan, askotan, klabea dena azkenean, ez? Sinesgarritasunaren gaia horregatik handa horren klabea azkenean, ez? Ez da bakarrekan nik sinisten dizut, bada baita ere, ez? Elkartasuna adierazteko, baina niretzako ere laburtzen du neurri handi baten korapiloa non dagoen, ez? Eta da gaur egun oraindikan eraso baten aritikan desplegatzen den gatazka horretan benetan ebazten ari garena dela oraindikan emakumearen sinesgarritasun hori. Horrelako adibidez beteta daude sententziak, ez? Eta tristeena da gehienetan gure eskuartera ez direla iristen. Kasu honetan ikuste dut gutako askok ikasi genula pila bat justiziaren funtzionamentuari buruz, eta baita ere legeak nola dauden osatuta, ez?
barrura begiratzen haste zaren arte. Lehenbiziko manifestazio haietan, epaia eta gero, aldarrikapen nagusietako bat edo, pankartetan behintzat, eta talde feminista gehienen partetik, zen nolabait delituaren tipifikazioa auzitan jartzen zuena. Ze sententziak abusuagatik kondenatu zituen, eta eskatzen zen aztan erasoagatik kondenatzea. Nik esango nuke gutako asko, lehenbiziko aldiz, orduan konturatu ginela, legeak bi modu dauzkala bortxaketak bereizteko, ez? Nik behintzaten nekin. Eta, nolabait, abusua dela erasoaren bertsio leunago edo suabizatu bat argumentatzen delako eraso hori gertatzeko ez dela egon biolentziarik edo intimidaziorik. Kau definizioa ikuspegi feminista batetik oso tranpatia da, ze gainera dira sexu askatasunaren aurkako delituak horrela izena dute, orduan zure askatasuna urratu baldin bazaizu, esan nahi du borondatez ez zaundela hor. Alegia, norbaitek behartu zaitu, alegia horra erabili da indarkeria motaren bat zu bertan egoteko, ez? Edo intimidazio motaren bat indarkeriarekin parekatzen dena. Orduan alde batetikan da oso tranpatia. Eta beste alde batetikan, badauzka, berriro sartuz hizkuntzaren ari fin hauetan eta badauzka konotazio batzuk nik usteet lotura daukatenak bortxaketak ulertzeko aspaldiko modu batekin. Eta hau libururako argitu zidan Adela Asuak, bera da Auzitegi Konstituzionaleko presidente ordeoia, eta ibilbide luzea eginda dauka, eta atzera begirako perspektiba oso interesgarria dauka, eta berak esaten zidan. Bere garaian, frankismoko zigor kodeak, bortxaketa definitzen zuen, gazteleraz bakarrik antzegoen orduan zigor kodea, eta zan, yacer con mujer honesta en contra de su voluntad. Hori zan definizioa. Eta karo, horre jarakusten du nolabait bortxaketak ulertzeko daukagun modu bat. Oso soziala dena eta oso kulturala dena, gure kulturan barneratuta dago. Eta da, bortxaketa bada, ohore bat daukan emakume baten aurka eraso egitea. Hori zarrekin lotuta doa, bere familiarekin. Alegia da, ezkondutako emakume bat, edo bere aitaren babesean bizidan emakume bat. Horien kontrako erasoak ziren bortxaketak. Eta gainerako bortxaketa guztiak, demagun etxeko neskamei egiten zizkietenak etxeko jauntxoek, edo elizetan egiten zirenak edo, horiek ziren abusuak. Nolabait, bestela ere normalizatutako botere harreman baten pasaintzea, ez? Horrelako gehiegikeria batzuk bezala. Eta bereizketa honek, ohorearenak eta mujer honesta eta ideia horrek izugarrizko pixua daukago hendikan gure kulturan. Behar bat ez genuke horrela definituko oraindik, baina putaren estigmak zenbateraino pixatzen diogu eta zenbaterainoko lotura dauka erasoekin. Alegia askotan, gertatzen baldin bazaigu eraso bat, demagun festa giro baten, sexu testu inguru baten, ez? Behar badazuk harreman bat hasi nahi izan dezu, momentu batetik aurrera gelditu nahi izan dezu, eta ez zaizu errespetatzen hor zure nahia. Eta hor eraso bat gertatzen zaizu, zure askatasuna inbaditzen zaizu. Nolabait, abia puntuak zure kontra jokatzen du sozialki. Zezuk abiatu zenun, nolabait, edo hasieran bazegon borondate bat. Orduan, estigma hori izaten da askotan arrazoi bat erasoak adibidez ez salatzeko. Beldur hori ez, norbera seinalatua izatearena, eraso hori provokatu izanarena. Eta guzti honetan, jokatzen dute berriro, ikasita dauzkagun estereotipo eta irudi batzuk, ez? Erabat kulturalak direnak, gure imaginario sozialaren parte direnak, eta askotan ez dianak ahoskatu behar ere. Baina hor dago adibidez, emakume manipulatzailearen estereotipoa, ez? Sexua bere boterearen mesedetan erabiltzen duna, emakume despetxatuarena. Horrelako estereotipo horiek oso ikasita dauzkagu eta behin eta berriro aktibatzen dira. Eta askotan ez dira esplizitatu ere egin behar, baina pixatzen digute egoera jakin batzuk ebaluatzen ditugunean. Bai guri gertatu zaizkigunak eta bai bestei gertatu zaizkienak ere. Orduan guzti horietaz ere nik uste dut kontziente izan behar degula. Eta, adibide bat jartzearen ere, baina
eta uste dut askotan esplikatu dutela, baina ez da soberan ikusten. Manada hitza, adibidez, nik ez dut erabiltzen, ez liburuan, eta berrian ere hasieratik erabaki genuen ez erabiltzea mugimendu feministako zati handi batek esango nuke uko intziola, eta udalak ere bere garaian ez, ala intzun. Zergatik, niretzako manada dalako metafora bat, berraktibatzen duna nolabait iruditeria naturalizatzaile horren parte bat, edo iruditeria normalizatzaile horren parte bat. Guk baldin badaukagu gizon talde bat, momentu hortan zeukan boterea baliatu zuna beste pertsona bat dominatzeko eta ari kalte egiteko, pentsatzen zulako, ez zula inolako zigorrik jasoko, alegia horrengo gunean jongo ziala eta listo, eta hori da gertatu zala, esan ez ziren monstro batzuk gizarteko arauak ez zituztenak ezagutzen, momentu hortan burua galdu zutenak, inondik inora ez. Arauak oso ondo ezagutzen zituzten, euren aukerek ezagutzen zituzten, eta horien arabera jokatu zuten. Problema zein da, erabateko boterea zeukatela, eta gainera zigor gabe sentitzen zirela. Eta horregatik egin zuten eraso hori. Eta horregatik ez dute egiten beste testuinguru batzutan. Orduan, hori da nolabait daukaguna. Eta hori esan beharrean, esaten baldin badugu manada, edo animalia saldoa, ez? Ari gara metafora horrekin, berraktibatzen iruditeria bat, zerikusia daukana, adibidez, gizonen sexu grinaren inguruan ikasita dauzkagun topiko batzuekin. Adibidez, behaiek badaukatela horrelako animalien instintu moduko bat. Ezin dutela behaien burua kontrolatu, baina hasiz gero, ez? Edo berriro monstruoaren ideia hori. Orduan, neurri baten, berriro ari gara elikatzen nien esan dugun logika naturalizatzaile hori, ez? Eta gugandik ere pixkat, nik esango nuke urruntzen bezala, ez? Ari garela berriro. Oiek dira manadak, ez? Gure inguruan ez dago manadarik. Eta gure inguruan ez da gertatzen taldeko erasorik, eta izan behar da benetan monstro bat, izan behar da horrelako gauzak egiteko, ez? Osa, hori da pixkat patriarkatuak pentsarazi nahi diguna edo nahiko luken logika. Horregatikan, kontu zibili beharko genuke, ez? Askotan horrelako hitz xalo batek aktibatzen ditulako gure artean flotatzen da biltzen esan nahi batzuk. Gehiagi esplizitatu gabe, hori dena ez dago esan beharrik, baina ia konpartitzen dugu, gure kulturan dago. Ausardiarik ez, beldurra gainezka, geroak ekarriko duena. Esan dizuet galdera batzuetatik abiatuta hasi nintzen libura idazten, batzuk erantzun ditun eta beste batzuk ez, eta beste gainera galdera berriak sortu zitzaizkidan. Orduan, libura bukatzen da galdera berriekin nolabait, ez? Eta, zer ikusi daukate hainbat gaiekin, maskulinia den eraikuntza eta indarkerian arteko lotura, beldurraren diskursoarekin eta, baina badago bat bereziki kezkatzen nauna eta da aldarrikapen feministak instrumentalizatzeko dagon tentazio bat nolabait joera punitibistak elikatzeko. Eta azkenen urtetan uste dut honek gehiagora egin dula, bai honekin, eta bai bestelako kasu batzukin garai berdinean gertatu dienak, ez? Eta uste dut hor, justizia feministai buruz pentsatzen ari garela, eta egia da, ez da bai da hori, loratu dela, nik uste dut gai honen aritik, kasuaren aritik, ez, liburuaren aritik, baina mugimendu feministak gogo handiz heldu dio gai horri, azkenen urtetan, uste dut galdera klabetako badala zigorrarena, ez? Eta bereziki espetxe zigorrarena indarkeria matxistako delituei dagokienez. Zergatik? Alde batetik nik uste nahiko garbi ikusi degula esperientzian kartzelak ez digula balio benetan indarkeria honi kontraiteko. Alegia, erasotzaile sartzen dira kartzelan eta erasotzaileago ateratzen dira. Zergatik, ez monstruo irreformable batzuk direlako, askotan sinistarazi nahi diguten bezala, baizik eta kartzela horiek direlako benetan egitura batzuk indarkerian oinarrituta duenak eta maskulinitatea edo beraien genero rolak ez dituztelako inundik inora lantzen ikuspegi feminista batetik. Ez dute inolako tresnarik eskaintzen benetan oinarrian dagoen arazo horri buelta emateko.
Horren kontuz ibili behar dugu, ze horri eskaintzen zaion interpretazioa askotan da, begira, eske mustro batzuk dira, ondorioz apartatu egin behar ditugu, ondorioz kartzela zigor luzeagoak behar ditugu. Eta nik eskatzen hauna da, askotan, edo azkenen urtetan, ikusi ditugula mobilizazio oso masiboak, baina nolabait oso punitibistak, ez? Hemen Iruñan bertan ere manifestazio oso zabalak, nun aldarrikapen ofiziala zen, goazen erasoaren eta abusuaren arteko bereizketa hortan fokoa jartzera, ondo kalifikatu nahi dugu, justizia nahi dugu jarri jomugan ez dalako justizia egiten benetan erasoa prozedurengatik bakarrikan, ez? Lehen esplikatu dugunagatik. Baina gero, zeuden sektore batzuk, benetan nahi zuten bakarra zela, erasotzaileen sufrimendua handiena, zain esan, berain buruak eskatzen nahi zirena justu, ez? Eta uste dut kontu zibili behar degula horrekin, ze horrelako mezuek oso vulnerable bihurtzen gaituzte ere, ez? Eta uste dut tentazio handiak egon direla azkenen urtetan, violentzia matxistaren gaia erabiltzeko zigor geroz eta gogorragoak sortzeko. Garai zehatz hartan gainera, zegoen mahai gainean Madrilen bizi osoko espetxe zigorra berriro indarrean jartzeko proposamena. Eta karo, oso erresa da edo lotura erresa egin daiteke ez, esatea begira, hemen dauzkagu mustro irreformable batzuk gizartearen akats hauek edo sistemaren akats hauek apartatu behar ditugunak ezin ditugu inolaz ere konpondu, eta dira gutatik oso bestela dira, ez daukate zer ikusirik gurekin, ez? Hori da nola baite diskursoa, eta begira daukagu tresna bat hauek betirako apartatzeko, bizi osoko espetxe zigorra. Eta oso erresa da esatea, bale, erosten dut. Baina bere trampa daka. Gero kartzeletan zenek bukatzen duen badakigu. Normalean dira, disidenteak, atzerritarrak, era askotako disidentziak, eta gutxi gora bera, beraien irtera ordaindu ezin dutenak, ez? Orduan, kartzelak zenbateraino balio digun tresna bezala, iruditzen zait badala galdera potolo bat zintzoki gure buruari planteatu behar dioguna, ez? Eta ezpada kartzela, noski, ze alternatiba existitu daitezken, eta justizia feminista esaten dugunean, justizia patriarkala esaten dugunean, gutxi gora bera, bagoaz perfilatzen, ez? Zer esan nahi dugun. Baina zer izango litzateke justizia feministago bat. Hor gabiltza teorizatzen, eta hor badaude hainbat proposamen, ez? Zer ikusia daukatenak, askoz gehiago behar bada konponketarekin, laguntzearekin, ez? Gatazka armatuen eta politikoen ondorengo prozesuetan askotan hitz egiten da justizia transizionala, dauzkala hiru oinarri, ez? Dela egia, konpontzea eta ez errepikatzeko bermea. Eta nik uste zentzua daukala horrelakotan ere, pixkat fokoa behintzat, ez naiz esaten ari bain politika zehatzak, ez? Zuzenean aldatu, baina behar bada hasi gaitezkela pixkat gehiago pentsatzen norabide horretan baita ere. Batez ere, delako norabide bat gizarte guztia inplikatzen duna. Alegia, egia aitortzea da nire egia aitortzea. Sinisgarritasun hori aitortzea, ez? Talde hortatik, ni sinisten dizut bezalako leloak, oso garrantzitsuak dira. Baina sinistea baita ere prozeduretan adibidez, ez? Edo horrelako gauzak pentsatzea. Erreparazioa izan daiteke modu askotakoa, eta erreparazioa sozialki ere eman daiteke. Hor elkarrizketatu nituenetako bada Ignasi Terrades, antropologo juridikoa, eta berak oso ondo esplikatzen du, berak esaten zuen. Hemengo, nolabait, mendebaldeko gizarteetan, eta ez, eraso bat sufritu dunak, dauka eskura horrelako armada bat, gizarte langilez, psikologoz eta barrez osatuta, prozedura judizial horri aurre egiteko. Zergatik handauka hori. Falta zaiolako seguruenik bestelako sostengu sozial bat, ez? Berak bakarrik egiten dio aurre bere prozedura horri. Eta askotan gainera jakinda bere komunitatean gutxienez erdia kuestionatzen duela. Alegia, gutxienez erdia bere kontra dagola. Orduan, naiz eta berak tresnak izan prozedura guzti horri aurre egiteko, eta aukera izan gertatu zaiona frogatzeko, eta bukaeran epaia bere alde atera, oso zaila dela hori dena gertatzea, baina naiz eta hola izan,
bukaeran, oraindikan baldin badaukazu sentsazioa, bere komunidadearen zati batek ez diola sinisten edo kuestionatu egiten dula, gelditzen zaion injustizia sentsazioa oso handia da oraindikan. Osea, pertsona horri ez zaio justiziarik egin. Eta orduan horrez dago konponketarik benetan edo erreparaziorik, ez? Eta berriro ez gertatzeko bermea sartuko litzateke erasotzaileekin zer egiten dagoen. Eta, bueno, ikusi dugu kartzela ez dela inondik inora berriro ez gertatzeko berme bat. Orduan, hor planteatu beharko lirateke, ea ze lanketa diren posible, noski kasuan arabera, eta hor ez dago, ez dut uste dagoenik errezeta unibertsalik, baina bai hasi beharko genukela nolabait justiziaren kontzepzio hori zabaltzen, ez? Eta ez uzten hainbeste instituzio zehatz batzuen esku, diala instituzio juridikoak edo epaiketak, epaileak eta gero kartzelak. Zeguna ikusi dugu azkenean ze gertatzen da horien esku bakarrekan uste baldin badegu dena. Eta nolabait askoz gehiago pentsatu gizartearen implikazioa eskatzen duen prozesu bat ez dela, ez? Bueno, pixkate galdera horiei ere heltzen zaien, niretzako nahiko klabeak diralako, ez? Eta kazetaritza liburu batek ez duen baten ez dakit, 3 urteko lan bat egiteko, eta dexente da, kazetari bati hainbeste denbora eskaintzea liburu bat idazteko, normalean gu beti erlojuaren kontra gabiltzalako lanean. Baina, behintzat nahi nituen galdera horiek mahai gaineratuta utzi, norbaitek heldu nahi baldin badie, edo jarraipen bat beste nola baiten ban, hor egon daitezen, ez? Beldurra,